igel arroputza. Mikela igelari ez zitzaion bere aurpegia gustatzen. Ez bere gorputza, ez eta bere hankak ere. Bere azalaren kolore berdea ere ez zuen gogoko. Eta bere kantua ere hainbeste krokrorekin ez zitzaion batere gustatzen. Bere bidean aurkitzen zituen animalia guztiak aldiz, ezin ederragoak iruditzen zitzaizkion haiei begira gelditzen zen bera, begiak eta ahoa zabal-zabalik zituela. Astean bi aldiz Mikela edertze aretora joaten zen. Gaztetzeko, garbitzeko eta tximurrak kentzeko ukenduak gainean izanez gero ezin liteke inor ezagutu, eta Mikela are gutxiago. Arratsalde batzuetan, gimnasialekura sartu eta bertan bizikleta, dardara zinta, sauna eta barra paraleloen artean galdu egiten zen. Izerditan eta puzka egoten zen, baina igelak ahalegin hark ongi merezi zuela uste zuen, hala ere. Jantzirik dotoreenak eta kapelarik politenak erosten zituen. Bi taila txikiago aukeratzen zituen, argalago emateko eta zapata garaiak itxura lerdenagoa izateko. Baina Mikela izan igela zen, eta bere itxura aldatzen asko ahalegindu arren, ezin zuen hori lortu. Hobetu bai, baina hori beraren ustez ez zen nahikoa. Gorrotoa zion igela izateari. Bere igel bihotz osoaz gainera. Beraren lehengusina Maribelek Mikelaren amorruaz barre galantak egiten zituen. Maribel zoriontzua zen. Igel izanaz. Salto egin, gauerdian ilargiari kanto egin, uretan nahi beste denboratan egotea, bere ustez gauza bikainak ziren. Mikelak bere lehengusina haserre entzuten zuen. Berak zikoinarenak bezalako hankak nahi zituen. Hanka argelegiak ditu, erantzuten zion Maribelek. Edo gutxienez, urtzintzarena moduko buztan ederra izan. Txut, berotan ito egingo nintzateke, gaineratzen zion orduan Maribelek patxada handiz. Aginik ere ez daukagu, ziotxo Mikelak oso haserre. Guk ez dugu horrelakorik behar, erantzuten zion Maribelek tranquil. Eta gainera, aginak urterekin galdu egiten dira. Maribelek Mikela bere zenetik ateratzen zuen. Bere lehengusina tranquilak ez zuen bera inondik inora ere ulertzen.
Mikela gero eta okerrago sentitzen zen. Inbidiaren kilikili amurratua argiro nabarituz. Bakarrik zegoenean, zikoinaren ibilera imitatzen hasten zen. Hankak luzatu eta luzatu egiten zituen, baina ezin zen horrela oso luzaru ibili tente. Egun batez, Maribelekin tea edaten zuen bitartean, Mikelak barrean idi eder bat ikusi zuen, trankil, belarra jaten. Ara hor, ene badatxua, oihu egin zuen. Airerik gabe geldituz. Hori bezain handia izan nahi dut, errepikatu zuen 3 aldiz. Idia izateko, idia izan behar da, ohartarazi zion Maribelek. Teari zurrut egiten zion artean, bere lenguzinaz jadanik nekatuta. Baina Mikelak nola edo hala bere guraria bete nahi zuen. Airea hartzen eta puzten hasi zen, idiaren neurria lortzeko. Eta orain, galdetzen zion Maribeli. Ez, oraindik ez